Ez nuke inoiz imaginatuko jantzi hau nire herriko paisaia izango lukeela. Bai, hori da zure indarra, Amaia, nork esango zuen, Ikaragarria da, kontuatzen azara Balenciaga lortu duen, bere diseinu moderno eta sakonekin. Zer sentitzen duzunekin? Nire lurra nirekin eramango balitu bezalakoa da. Kolore hau, berde hau, nire herriko mendiak gogoratzen dizki. Nire bizitza osoan zergatu ditudan zelai guztiak. Nolabait, han egongo banintz bezalakoa da, baina hemen nago, Pariseko museoan. Aritzen nagoena da Balenciaga lortu duena, oso gutxitan ikusten den zerbait. Diseinu honek ez du bakarrik goi mailako jokitza ordezkatzen. Bai noski, baina nola erlazionatzen dugu hori euskal tradizioarekin. Ez dut ikusten, Carlos, baina soineko hau ez da soineko bat soilik. Hemen Amaiaren sustraiak daude. Berdea, bordatuak, goi mailako joskintzak kultura bereganatzeko ahalmena du. Egia da, modak Parisera, New Yorkera eraman nau, baina nire lurra beti daramatzan nirekin, nire historia, nire jendea, nire hizkuntza, eta horrelako gauzak ikusten ditudanean gogoratzen dut ospea nazioartekoa izan arren nire sustraiak ez direla inoiz ahaztuko. Bai, hori da, Amaia, gure herriak beti izango duzu zure barrenean. Oingar zaude, Amaia, jantzi honek espero zenuen baino gehiago kitu zaitu. Arraroa da, batzutan bi munduen artean flotatzen nagoela sentitzen dut. Alde batetik, kamera, goi mailako janzkerak, eta beste alde batetik, familia, lurra, euskara. Urrutinago baina aldi berean gertu, eta horrelako pieza bat ikusten dudan bakoitzan, nire zati bat hemen dagoela sentitzen dut, baina nire beste zatia euskara hitz egiten duena etxean dago. Ez alde bakarrik, Amaia, zure kultura eta zure hizkuntza beti egongo dira zurekin. Zaila da, hemen dena hain globala da, denek musa gisa hartzen naute, baina barru-barruan herri txiki bateko neska besterik ez nahi. Nork uler dezake zer den aberatsa den kultura baten parte izatea gurea bezala? Ulertzen dut, baina jende askok ez du ikusten hori dela zure indarra. Balenciaga pizanekin asko lortu egin du, zu bi munduen arteko zubia zara, Amaia. Gogoratu, Amaia, hala diztire egiteko aukera, munduari modu euskaldun zer den erakusteko unea. Badakit eta egingo dut, emango dudan pauso bakoitza omenaldi bat izango da nire lurrari. Ikaragarria da, Amaia ez da bakarrik pasarean ibiltzea, bere herriaren arima eramaten du. Orain ulertzen dut zer esan nahi zenuen. Pasarela hau historia kontatzeko da. Zer polit esan zen zure desfile, Amaia, benetan zure lurra erakutsi zenuen. Baina zer sentitu zenuen benetan? Zaila izan zen, mundu honetan sartuta nago, baina ere bai nire familia eta nire herria nirekin ditut. Hemen Parisen mundu guztiak nahastuta ditut, baina hor nire hizkuntza eta nire kultura argi ikusten da. Sentitzen dut, Amaia, benetan, zure barruko indarra eta horrek dena aldatu egiten du. Ze impresionantea zen ikuspegi hori, jantzi horrek zure herriaren eta mundu modernoaren arteko lotura erakusten zuen. Bai, horretaz hitz egin nahi nuen, Balenciaga benetan lortu du, eta zu, Amaia, museoa bihurtu zara, estilo modernoa baina bakarra. Ez da soilik jantzi bat, iragana eta etorkizuna bat egiten dituzten pieza bat da. Orain ikusten dut, modak ez du soilik estetikaren gainean funtzionatzen. Gure sustraek eta Amaia hareman hori antzematen dute. Niretzat orain moda kulturaren adierazpena da. Zuk esan duzun guztia egia da baina ezin dut ahaztu, berriz ere Parisen eta mundu horrek jarrera bat izan dezakete, baina nire jatorria eta euskara beti izango dira nirekin. Bai, Amaia, gure kultura ez da jango, gure bihotzen daramagu beti. Amaia, ulertzen du zure pertsona izan zaitezkela, globalizazioa, baina no sortuko zara zure identitatearekin? Zaila da, Elena, badakit mundu honetan sartzen ari naizela, baina zelan egin dezaket sinpletzen dudan bitartean? Ez duzu galdu behar, Amaia, ez duzu inoiz galduko zure identitatea.
hautatu duzu eta zure lekua aurkitzen jarretuko duzu. Euskal Herriaren gorabeherak zuri guztiak ikusten dizkigute. Ikusi Lena, Pariset eta mundu honetan nire tokian jartzen ditu nire inguruko aurpegiak, baina nire egia, nire sustraik, nirekin dituztenak nireki beti izango dira. Hori da benetan nire indarra. Zure pentsamentua Amaia, gure identitatearen beritzailea da, egin dezagun mundua ikustea. Bai, hemen nago, eskerrik asko Valentziagari eta etorkizunaren bihotzan. Amaia, ez zaude bakarrik, zuretzako ezinbestekoa da jatorria, berriro ez galdu. Ezin dut galdu, zorionez zurekin eta nire lagunekin izango ditut. Hori da Amaia, hori da biditzen duguna, zure presentzia, zure benetakozuna. Hori da modak behar duena, ezin duzu ezkutatu nor zaren eta horixe da edertasuna. Zaila da, bihurtzeineko hau zetasun fin eta dotorez eginda dago. Baina jartzen dudan bakoitzean harrapatuta sentitzen da ez ni naizenaren eta mundua nahi duenaren artean. Baina horixe da magia Amaia, zu fuzioaren irudikapena zara, zaharra eta berria, tradizioa eta berrikuntza dena zure bidez bat egiten du. Ongi ez dara Amaia, pentsako ikusten zaitu. Honetan guztian adierazten duen buruz ari naiz pentsatzen. Moda hain sakona da, hain historiaz betea, baina batzutan sentitzen dut nire erroak tradizionatzen ari naizela honen parte egiterakoan. Zuk egiten duzuna ez da tradizioa, Amaia. Zure historia maila globalean eramaten ari zara. Ez da erraza, baina zure estiloarekin, zure hotzarekin egiten ari zara. Bai, badakit, baina batzuetan sentitzen du nire jendearen gandik, nire familiaren gandik eta nire hizkuntzatik urruntzen ari naizela. Euskara guzti honen artean desagertzen ari balitz bezala. Euskara zure barruan dago, eta sakonean denok ikusten dugu. Frantsesez edo ingelesez hitz egin arren, beti egongo da zerbait euskalduna zugan. Zure ibiltzeko moduan, zure adierazteko eran. Konturatu nahi Amaia, zenbat zarama dago, moda da edo beste zerbait. Denak da, ez dakit zelan uztartu nire sustraiak eta orain bizi dudan bizitza. Batzutan sentitzen dut bizitzako bi aldaiek ezin dutela batera biziraun. Baina bai, Amaia, ikusi zer lortu duzun, munduari erakusten ari zara zoren euskaldun izatea, baina baita zer den moderno izatea, bi munduen arteko zubi bat zara. Baina nola egin dezaken munduak ikusteko zer naizen? Zer egiten duzun Amaia egiten ari zara. Gehiago sinetzi behar duzu zure buruan, ezer ere ez duzu galtzen. Zer berria sortzen ari zara, zerbait dakarra, baina zu egin dezekazen du. Hau da ikusi nahi dudana, Amaia musa perfektua da, ematen duen arratz bakoitza nortasunaren eta benetakotasunaren adierazpen bat da. Hau moda baino gehiago da. Kultura da historia tradizioa. Balenciagak ez du soilik arropa sortzen. Belaunaldien arteko zubi bat eraikitzen ari da. Lortu dut, neure burua izatea lortu dut. Nire iragana, nire hizkuntza, baztertu gabe, moda eta munduarekin konektatzea nire modua. Baina nire bihotza beti Euskal Herriarena izango da. Lortu duzu, Amaia, zure buruengatik, gure guztiongatik, zure bidea aurkitu duzu.